Txarreko dantzakien, lehenengo bilek, faten die zapi betekin lotuik, eta hurrengo kinto guzie faten die eskubekin. Eta lehena inberko die 6 urrats, gero salto eta ostikue, hola 3 aldiz, eta azkenekoen da, 2 salto, buelta, ostiko eta gurre nahi dozun pertsonai. Eta hori pertsona bakoitzek iken dugu laguak. San Kiriko eta Ama Birjinan egune die nahiko pareko, eiken da bendatu ermitan inguben, eta gero ermitan onduen parien eiken dia dantzatu kintzek, 8:30 batxaldia, eta San Adrinetan da bazkeie. Dantzatzen eukintok eta ensaiatzen dugu kulturetxien, eta hasieran lehenengo gunetan heldua Garbine, dala kira ibiltzen dantzan eta jakusten dugu pixket nola dan gauzeta, behi gero ja hurrengo gunetan usten dugu pixket gukabuz, azkenien txikitetik ikus jau dantzau, eta más o menos bakigu, behi pixket jota kostatzak igu gehiago, behi más o menos dakau barneatuik. Udaletxe jartzen dugu arduen, San Kiriko eta San Adrianen, eta nirenak hartzen dugu. Eta jaten da katiluetan. Brindetu? Gintuen gatik. San Kiriko eta San Adrianen jaisten kale giratien txustulaiekin herrire.